dano dakigu, hizkuntza ez badugu erabiltzen, hizkuntza bat ez bada erabiltzen, azkenean, galdu egiten da, edo galdu egiten da, hor dago behintzat aukera asko dauka galtzeko, ez? Eta nik uste dut, erakundeen partetik, bai kasu honetan udaletxetatik, hor adi egon behar gara, eta ez gara erlaxatu behar, eta kasu honetan, baliabideak, bai giza baliabideak eta bai baliabide ekonomikoak jartzen dituguz mai gainean, holako programak, berbalagun programa kasuan, ez? Bultzatzeko, eta hau izaten da, orain ibili gara hitz egiten, ez? Udaletzen beste batzar batean, ez? Erregaiak edo hegazkinak edo kotxeak, ez? Erabiltzen ditugunean, apurka bai erabiltzen ditugu eta ibilbide egiten dugu, baina erregaia bota bateko edo kasu honetan orain, ez, bateriak bete, ez? Gu izan behar gara horre, adi egon behar gara bateriak horrek ez daitezela utxitu eta gure politika publikoekin olako ekintzak eta olako berbalagun kasuan bultzatzea eta laguntzea erregai hori edo bateriak horrek beti hor beteta egon daitezen eta jarraitzeko. Berbalagun egiten dauena da euskara plazaratu, kaleratara, gure aisialdian errestu behintzat euskara erabil dezagun guztiok eta behar bada leku formalagoetatik, ikastetxetatik edo lan eremotatik kalera atara. Eta gure aisialdian, gure hobiak edo gure zaletasunak praktikan egiten ditugunean lagunekin, horbe bai, aukera daukagu, nola ez, euskara hori, euskara erabiltzeko. Ez bakarrik leku formaletan, bai lanean, ikastetxean, euskaltegian, baizik eta aukera eman behar dugu, hor bateri hori beteta eukitea denbora guztian, eta aukera emotea gure lagunekin, izeldi horretan, berbalagun aukera hori emoten dago, kalean euskara erabil dezagun, eta pistea, euskara erabilean maila, zedan nodakigunez gaur egun, gazte guztiak euskaldunak dira. Orduan, faltetainak behar bada da, pauso hori gaztei laguntzea, pauso hori gazteak, eta gazteak, pauso hori ematea, frontoian, kalean, musean, edo poteatzen lagunekin, aukera emotea, euskara erabiltzea. Instituzioen aldetik edo erakunden aldetik bultzada emotea derrigorrezko gauza bat dela, euskaran alorrean. Gainera, gaur egun bizi dugun egoera honetan non epaiak heltzen diesen eta udalak hor gauzen japuntuen eta defenditu beharko dugule geurea dana, eta kasu honetan gure hizkuntza. Beraz, olako ekimenekaz zelen ez du bat egingo eta zelen ez du babestuko atzetik. Gainera, berbalagunek emoten daren aukerea, jenteak elkarra ezagutzeko eta hortaz aparte, euskeraz bizi nahi dugun ontzat, beste espazio batzuk zabaltzen jakuz. Beste jente bategaz halko dugu euki harremana, euskara naturalean, eta niretzako pozgarria da, zuk esan duzun moduen, gazteri guztiak daki, baki guztien den errealitatea, basaurien galdakaon, desberdinek izango dire, gaina herri bakoitzak badeko bere realitate propioak herri barruen, auzoen arabera eta hola, baina horrelako ekimenak jarraitu behar dugu, ez da besteik, uste dute esan duan moduen, gure bete beharra dela, instituzioetatik eta gustora egiten dugula. Talde arruntzez gain, azkenean aukizko da berbalagun talde arrunt baten esenifikazioa, ez da, mai baten bueltan esertzea. Gogorarazi nahi dugu, batez ere gazteak edo edade guztietako jendeak erakartzeko aparte ekintza osagarriak ere egiten ditugula, torrez gain ere talde bereziak baditugula. Aurten adibidez, nobedade, Basaurin makrame tailerra osatuko da urte osorako eta euskaldantza talde bat zegoen arituena eta hemendik aurrera ere hasi berrien euskaldantza taldea berriro ere martxan jarriko dugu azarotik aurrera. Beraz, horrekin ere zaletasun edo afizio desberdina dituen jendeak erakarri nahi ditugu. Galdakaon ere, iaz bus taldea sortu genuen, Basaurin eta Galdakaon, gaina hasi berriak dire, musean eserrez egiten ezekien emakume kuadrilla bat zan, gaina adinan gorakoa, eta oso posi daude, pikatuta daude, eta hori seinale hona da. Eta gure helburua da, helburua edo, asmoa eta horrek aukera ematen digu, bai Basaurikoak eta bai Galdakaokoak, ez dakit noiz, ari dira hartzen maila, baina kurtsoan alako
txapelkeo eta bat egiteko, elkar ezagutzeko aitzakia bezala. Eta urten Joritzek aipatu du, adin ezberdinetako perfilak ditugula, eta gure helburua da urterik urte, batzuetan funtzionatzen du, iaz, musa jarri genuen hor mahai gainean eta sortu zen bezala, urten saiatzen ari gara Galdakon adibidez, eskala talde bat sortzeko. Kirol horrek aukera ematen duelako, aritu bitartean hitz egiteko eta gainera, gazte perfila edo jende gazteagoa erakartzeko gaitasuna daukala pentsatzen dugu eta oraindik ez da sortu, baina gure urtengo erronketako bat hori da. Eta ja bukatzeko bizkado, gogoraraztea azkenan elkarlanean ari garela, bai udalak, bai bi proiektuak, eta horren adibide, menditaldea dugu, hilean behin egiten ditugu irterak, Galdako eta Basauriko berbalagunok batera, eta orain aipatuko ditugu EP batzuk edo data batzuk, horietako bat mendirtarena da. Adibidez Basaurin, datorren ostegunean, urriaren 26an, urriko mintzodromoa ospatuko dugu, goiz zein arratzaldez egiten dugu, Solobarria plazan, berbalagun, ikasle, herritar, euskaltzale, edonor dago gonbidatuta, eta goizean 10:30 izango da ordutegia, eta arratzaldez 6:30 Horrez gain, urriaren 29an, urrengo domekan, mendirtera izango da, Basauriko udaletxetik aterata, Pastore Kortaraino igoko gara, Guia auzo atzetik, pasata, eta horrez gain, azaroaren 9an, ostegunean, Zutarri tabernan, berbalagun aurkezpen jaia egingo dugu. Eta bukatzeko momentuz lotuta ditugun ekintzekin, abenduaren 15 barikua, hemen oso famatua dan, Baskot gaua, ospatuko dugu, nolabait ikasle eta berbalaguna kapela batekin etortzen dira, dantza batzuk prestatzen dituzte, eta nolabait jai giroan, urteari amaiera ematen diogun ekintza potentea da hori. Eta gero Galdakon badukagu lehenik erain aurkezpen jaia, azaroan 14an egingo duguna, arratsaldeko 6:30etan, Langureneko rokodromoan. Eta gero azaroan Euskararen nazioarteko egunean egiten dugu normalean, baina urten aurreratu beharko dugu, azaroan 29ra, aste barruan egoteko, izateko eta ikasle eta berbalagonei aukera emoteko. Eta goizez egingo dugu Torrezabalen beti bezala goizeko 10:30etan. Eta gero gogorarazi behar dugu bloga daukagula eskualdean eta egingo ditugun ekintza guztiak blog horretan iragarriko ditugula. Nik uste dut, guk asko hitz egin dugu, hemen badukagu berbalagun bat. Bidelagun figura gainera daukana. Ze importantean, gogorazi nahi dugu, bidelagunik gabe ez dagoela proiekturik. Talde asko daude herri guztietan, eta gure lana da talde horiek koordinatzea, baina talde horietan guztietan badago pertsona bat erreferente lanak egiten dituena eta laguntzeko dagoena ez irakasteko, baizik eta taldea gidatzeko eta horietako bat da entzale. Bai, nik uste dut garrantzitsua dela Asierrek esan duen moduan bidelagunaren figura hori, baina nik uste dut bidelagunaren funtzio nagusiena dela euskara mugitu nahi duen horri espazio seguru bat edo eroso bat eskaintzea, ezta? Hemen gure herrietan jende asko da euskaraz hitz egin nahi duena, baina ez du topatzen igual horretarako leku egokirik, ezta? Nik uste dut bidelagunaren funtzioa hori dela, ezta? Eroso sentiaraztea gure inguruko jendea, laguntzea, baina ez irakasle edo epaitzea berbalaguna, ez? Nahikoa egiten dute, uste dut oso talde politak eta oso jende inplikatua dagoela eta gure lana izan behar da jende hori ondo sentiaraztea.